ez dira betiko garaionenak. Azken finean gizaki utxa gara. Lau egun potentik azkenin ediz, lau egunetan kantza, apur bat kantza eta ez dakita esalan esan ez, baina ez da itxon peniaz bere barruti sentitzen dut zeozerre faltaz edo geldituko nazen. Bai, bueno, nik antza eta ez, eta penaz bai, gaur, bueno, beltzez edo, iaia beltzez etorri gara adirazteko dolua. Baina, bueno, ni nau ja, datorren urteko aratuzten zain, oie, ezote garen datorren urtean geu ere berri izango farolin eta zarambolaz lehendabiziko aldiz errepikatunik. Lutxo parkatu, baina nik uste dut ilusio geixe izango direla. Dana dan, ideia emon arren, bota ideia. Hori da, lehendabiziko se... lehendabiziko zerrepikatu. Ezkerrik asko lagunok. Negarregiteak ez ote du ordaini. Ez kita hitzak ez aizkita ateratzen. Ez dira betiko garaionenak. Azken finean gizaki utxa gara. Barearen ostean datore kaitza. Uda berri berririk ez guretzat. Denborak aurrera etengabian. Ta orain ezin eutxi izan ginana. Rutinaren morroiak bihurtu gara. Lastan alen baino lehen aska gaitezan. Gabe arrunt bilakatuta. Ohartu gabe heldu gara mugara. Mundua jautzi zaigu gainera. Maitia lehen baino lehen aska gaitezan. Ez dakigu non dagoen oberena. Bila dezagun beste lekuetan. Bai, zindakizut, ez dizut alainoiz gezurrik esan. Eta zaude ziur, ezin izango zaitu dalaztu inoiz. Aitortzen dut, izan zara. Baina orain, maitialen baino lehen aska gaitea.